Kaixo, ongi etorri, hemen dago zure saria eta zorionak, Euskara klaseetan, euskara irakasleak esan zigun web orri hau eta sartu ginen institutuak begiratzeko eta proposamenak eta azkenean egin genuen inkesta. Bai, batxilergoa begiratu nuen Balmasedan eta beste institutu batzuetan eta azkenean aukeratu nuen Balmaseda eta horregatik aukeratu nuen. Oso ondo iruditu zitzaidan, balio handia zuen institutuen temagatik. Batxilergo, letrasko batxilergoa ikasiko dut eta euskaraz ere. Betidanik egin dudalako euskaraz ikastolan eta horregatik ez dut aldatuko.